tesi eta lan proiektua Galtzaundi Euskara Taldeak Tolosaldeako lanbide heziketa zentroekin dituen ohiko harremanetan sortutako proiektu bada. Ikusi dugulako ikasleek D ereduan egiten dituztela beraien ikasketa gehienak, baina gero praktiketara doazenean ez dutela errealitate hori edo praktikak ez dituztela euskeraz amaitzen. Horregatik, Eusko Jaurlaritzaren babesarekin 7 enpresa hautatu ditugu, 7 enpresa horietan ikasleen praktikak blindatu ahal izateko proiektu pilotu baten bitartez. Eusko Jaurlaritzak 2018an eutsi zion euskera eremu sozioekonomikoan sustatzearen plana. Eta plan horretan ikaragarrizko garrantzia du guretzat eta planarentzat bere osotasunean ikasleen edo euskeraz ikasten ari diren eta enpresen arteko loturak bideratzea. Eta horietako lotura horietako bide bat da hain zuzen praktikaldiak euskeraz egiteko bidea egitea. Hemen dana euskeraz ikastegue, D ereduko ikastetxeak jadako esan deten bezala, eta gure beharra eta nahia eta guk bermatu behar dieguna da lan praktikak egitea juten dienen euskeraz, praktika horiek euskeraz egin ahal izatea. Hor daukaguna da nolabaiteko jauzie. Hemen bermatzen diegu jasoko duten guztie euskaraz izango dela eta jarraitzen dira formatzen praktiketako moduluan. Eta horrezin diegu bermatu euskaraz egingo duten. Ze izaten da joaten diren enpresaren politika, hizkuntz politikaren arabera. Egia da hemen eskualde hontan enpresak nahiko euskaldunak diela, enpresak igual ez, baina enpresetan lan nahi dan jendea bastante euskalduna dela, eta naizta igual instruktorea o figura nagusia ez izan euskalduna, langiroare askotan o gehienetan euskalduna duela. Langiroaz gain, aztertu dugu ikasleak praktikak euskera sinalizateko benetako garrantzia 4 arlok dutela. Eta lanekiren laguntzai esker, gure arreta 4 arlo hauetan jarri dugu. Lehenengo eta behin eta beharrezko dena da instruktorearekin ikasleak duen harremana. Hori euskeraz izan behar du lantokiko prestakuntza edo duala euskaraz izan dela esateko. Bigarren aldagaia harrera da. Harrera da ikasleak enpresan izango duen lehenengo momentu ofiziala, harrera ofiziala. Hor, pertsibituko du, jasoko du ikasleak enpresako giroa. Bestalde, 3. aldagai bezala hizkuntza paisaia daukagu. Eta hizkuntza paisaiaren barruan ditugu errotuloak, dokumentazioa, softwarea, eta hor ere erabakiko du ikasleak edo ulertuko du enpresan zer giro dagoen oroar, eta ze hizkuntza politika dagoen. Eta bukatzeko lantaldea. Lantaldeak bideratu behar dio, edo ikasleari ahalbideratu behar dio, euskaraz hitz egin dezan. Egitasmontan parte hartu nahi izan dugu, Tolosaldeako eskualdean aukera polita izango dalako hango elkarteekin, bai zuekin Galtzaundikin eta baita lanbide heziketako zentroekin euskalduntzeko aukera ederra izango delako. Azken finean guk euskerarekin konpromezu handia hartuta daukagu enpresan aspaldidanik. Orduan, hau nolabait beste erronka bada. Azkenean, guk prozesu hau barneratuta daukagu, honekin lan egiten dugu aspalditikan. Orduan, oso idea polita iruditu zitzaigun, gaina nolabait guk egiten dugunarekin jarraitzea da. Hautatutako 7 enpresa horiei proiektua aurkeztu, guztiek baiezkoa esan digute, eta ondoren hurrengo urratsa zen diagnostikoa egitea. Diagnostikoak egin ditugunean, 7 egoera ezberdin ikusi ditugu, batzuetan jada praktikak euskaraz egin daitezkeela bermatuta dagoela uste dugu, eta beste batzuetan berriz, harrera ikaslea lantokira doaneko harrera hori nola egin esplikatzetik, itzulpenetarainoko lana egin dugu. Orduan, praktikaldi horiek euskaraz eskainian izateko beharrezkoa dugun materiala euskaratzen ari gara. Galtzaundikoek laguntzen ari gaituzte itzulketa, horren momentu honetan gaude itzulketa fasea batetan. Guk hemen txanda edo turno bakoitzak dauka arduradun bat, eta arduradun hori edo arduradunaren laguntzailea euskalduna da. Orduan, kanpotik etortzen den jende horrek beti dauka aukera, bai bere heziketa eta bai bere eguneroko lanean euskaraz aritzeko.
Eta hemen lan egiten dugunon artean, euneko portzentai oso handia jende euskalduna da. Behin dokumentazioa euskaratuta egon da, oso interesgarria ikusten dugu azkenean beraiek praktikaldiak etortzerakoan ikasleen eta ikastetxeko ikuspuntua ikustea baita interesgarria ikusten dugu. Inora berean igual izan lehike baita ere feedback, ze beraiek eramaten dute euskara enpresara. Eta orduan, beraien beharra bihurtzen da enpresarentzako erronka. Eta orduan, hor gure ikasleek inkluso proiektuen bitartez edo eragin dezakete, erabilera horretan, glosarioak sortuz, hiztegiak landuz, enpresetan ere. Badagoneko hautatutako 7 enpresak indute behaien lanketa, eta neurri batean bermatuko daue ikasleak praktikak euskara seinalizatia. Orain ikasleen garaia da, eta gure asmoa da ikasle hauek modu kontzientzatu batean jutia enpresa hauetara. Horretarako lanbide heziketa zentroekin lanian segituko dugu. Eta guk egin behar den saiakera, egiten nahi geana da, ikaslek kontzientziatuta ematea, eta esatea ez da hola izan lehike, baina aldatu inberra dago, eta zuek zeate aldatzeko aukera handia daukezuenak. Zuek euskara zaitzen balin mazate, giroa euskaldunduko dezue. Zer realidad da, enpresak gehienak nahi dutela pausu hori eman.